Arratzalde on denoi, mesedez esertzen joan, ze gaurko bertsoaldi honi edo bertso pasion honi hasiera emango diogu, eta behar bada zuetako bat baina gehiago izanak zarete aurreko ekitaldietan, badakizu gutxi gora bera nola arituko garen edo zertan arituko garen, eta behar bada beste batzuk, beste formatu batzutan, Euskal Herrian zer ere entzungo gintu zuen, beste bertsoa eta zientzia uztartzen dituzten ekitaldi hauetan. Zeren jende askorentzat behintzat, bai zientzia eta bai letren mundua elkarrengandik urruneko munduak dira. Ni gogoratzen naiz, institutuan bilela galdetzen zutela, zu zertzera, zientzietakoa ala letretakoa. Eta bizitzak mila bide dituenez, nik uste dut danok garela pixka bat zientzietakoak eta pixka bat letretakoak. Eta bere azalpenari begiratuta gainera, garunak badu eremu bat, brokaren eremu esaten diogunaguk, eta brokaren eremuan daude bai hizkuntza eta bai kalkulu matematikoa. Hau da, garunean eremu batetik sortzen dira biak. Eta gero geu gara gure trakestasunaz bereizten ditugunak. Beraz, gaur beste ekitaldi bat edo jardunaldi bat egingo dugu, erakutziz nola uztartu ditzakegun bertsolaritza eta zientzia. Horretarako, lehenik eta behin bertsolari batzuk arituko zaizkigu kantuan, orain aurkeztuko ditut bertsolariak, ondorenean zientzilariek bere jardun laburtxo bat edo egingo digute, aurkezpen labur bat egingo digute, eta aurkezpen horretan oinarritutako bertsoaldi bat izango dugu. 4 zientzilari dauzkagu, 4 aurkezpen eta 4 bertsoaldi izango ditugu, eta bukaeran bertsolariek itxiko dute gaurko jarduna. Beraz, lehenik eta behin bertsolariei dei egingo diegu, mesedez aurrera bertsolariak. Hemen ditugu zuen eskuinetik ezkerrera, Amets Artzailuz, Iñaki Murua, Maialen Lujanbio eta Andoni Egaña. Eta aurreneko lerroan hemen dauzkagu, gure gaurko zientzilariak. Alde batetik, William Friedman, bera botanikaria da, Harvardeko unibertsitatetik dator. Beste alde batetik, Dudley Herzbach, bera fizikaria eta kimikaria, baita ere Harvardeko unibertsitatetik datorkiguna. Maria Martinon Torres, medikua, paleoantropologoa da, giza evoluzioaren ikerketarako nazio mailako zentrutik dator, eta azkenik Jean-Pierre Sauvage, kimikaria, Estrasburgoko unibertsitatetik datorrena. Beraientzat ere txalo bat eskatuko dugu. Eta gaurko saio honi hasiera emateko, bertsolariei agurra eskatuko diegu, eta kantatu dezatela librean edo beraiek gustu dutenaren gainean, bertsoalditxo bat. Aurrera. Arratsaldeon bildu garenak, esperimentutxo hontan, horra zientzita bersoa nola lotzen diren nire sokan. Ni txorika bibila ibiltzen nintzen sasita basotan, matematikan piper eginda ikasi nuen bersotan. Artista gatoz gonbidatuta, zientziaren etxera, gure hizkuntza bitartekotzan, jolas pixkat egitera, zientzilariak hor zabiltzate, zehatzetik zehatzera, eta gu gatoz 4 bertsolkekin denankaz gora jartzera.
Aspaldi hautsi baiziren zientzia ta letraren arresiak. Zientziak dauzka hain metafora paradoxa bereziak. Bersoak berriz bere lurruna, ta formula gabeziak. Zientziak azaldu ezin duena ukitzen du poesia. Zientzilaria ez da egiten, galderari erantzunez, baizik galderak egin ta egin, eta eginez zentzunez. Bersolari ongaruna nunbait, betea dago utsunez. Beti erantzun egiten dugu, naizta galdera entzunez. Igual zuentzat bitxo raroak izan gintezkegu, enfin. Guretzat zuek alazarete aitortuko dut atsegin. Beraz aukeran jarri digute begiradekin zerregin. Denek elkarri raro beiratu edo parez pare berdin. Ametsek zion matematikan, piperra egin omen du, baina zientziak ez omen dio, ala ere lorik kendu. Banik oraintxe zientzia daukat, bitarteko mandamendu, adinarekin geroz gehiago maitatzen ikasten dugu. Eta bersotan zientifikoki ere egin dezakegu. 10, 8 edota 7, 6, nota bat silaba degu. Arnasa hotsta hotsa fonema, itzta bertso hemen txegu. Zuen bihotz ventrikuloaren mintz bat ukitu nahi degu. Alaxe da bai ukitu nahia, entzulen bihotz mintza. 10, 8 eta 7 nola tolestatu hitza. Errore, proba eta errore, hori da bersolaritza. Berso perfecto bat ba omen da, gu oraindik bila gabiltza.